Egunon, eta eskerrik asko danok gaur Garoko historia sali indauen deialdire etortearen. Gexeno, ja jakiko zuen, gaurko hemen batzin arrazoi zeinan, da Koldo Arriola erixotzin inguru bat guz argitaratzea Garoko historia salik. Eta leheneko tabe, igual gustako eskuke azaltzi liburu honen filosofisi zeinan, ezta? Honen liburu honen egile idazle materiala Imanol Erumazaga, baina bai nire nabarmendu zelan hau liburu hau gala oinarritxute erretxarran testigantzetan eta azken finin konsidera geikela eta olantxe nire guzan egile kolektibo bat dara, herriko erretxarran izela honen liburu honen egilik. Batxe bai, esan berde, elkartasun batxe eskertu berde, hemen lagundura benai, adibidez hau gorko montaji preparaten, batxe gaurko aurkezpen egitara honetan lagunduko eskun hainbat lagunei bai eskertu emitzau, eta gero Ondarruko historia zabiai elkartia ere bai, gure biharra bai, kontuta gartzeko. Orduan, gaur saiatuko zena izango da, irudixan bidez, batez be, Koldo Arriola zein zan eta zer zirkustantzietan hilben azaltzen. Orduan, lehenengo eta behin, bertzolaxan agurra zazikoa, hemen dakauz txalo bat, mesedez, eta haurak berto batzuk, berto bat nagoetan gara. Eskerrik asko.
esan behar dugu patxe honeaz, liburu honeaz, zabaltzen duguela historia esanik beste ekimen bat, eta da tretzak batzen bildumi hasieri. Esan behar dugu, onarte bai, enjoz beste argitalpen batzuk, ondarroko historia marrazkietan, patxe pelota esena, patxe txagurun kantak eta bertzune, baina ez dutzago formato bat. Opentza du, argitalpenak etxeko orduan, eman bitzagoela horrei da nahi, formato bat, eta eno tretzak batzen da bilduma batei hasieri motzau, eta Koldo Arriola Legalkendiai buruzko liburu, esango litzake, horren bildumi horren lehenengo esan bakixe. Eta Marikursen bizkat esalduko esku. Otxoan izan doan bezala, 10 urte hauetan ondarruko historia zaleok bete ditugunak ontzen, itzaldi, hainbat jardunaldi, erakusketa eta abar antolatu ditugu. Baina liburuei maiztasun bat nahi diogu eman ere pixka tretza batzen izenez ipini ditugun argitalpen berria. Datozen urteetara begira, dugu tretzak batzen liburu bilduma. Honen helburua Ondarruko historiari buruzko lan luzeak maiztasun jakin batekin argitaratzea da. Ondarruko urtekariaren osagarri lez. Bilduma honen lehenengo liburua hauxe da, Koldo Arriolaren heriotzaren hain zuzen ere. Lan honetan, Imanol Oroelmazaga Ondarruko historia garaikideko atal ilunetariko bat aztertzen du, sasoi hartako dokumentu ofizialak eta aldizkariak aztertuta, baina batez ere gertakarien protagonista izan zirenei berroan da. Dudarik gabe, gure herriaren memoria osatzeko ezinbesteko lana da, Oroelmazagaren. Izan dadila bat, liburu hau heriotza zigortu zituen pertsonen eta batez ere Koldo Arriolari berari justizia egiteko modua. Eta hon, nahiarak prestatura ben, Koldo Arriolai buruz prestatura ben ikuskizun bat, aurkezpen bat, otako arazo teknikoa jaurrein, gaur bezo segertazko. Zundo baten itzala, zeruaren zabala, eta gara bere gana, euskal kantuz nagola. Zundo baten itzala, zeruaren zabala, eta gara bere gana, euskal kantuz nagola. Bidetan ardura, ezin doa vida, bilatzen dutu lakota, aitzbe baten itzala, eta hor zerura bera, berritzen zaitu dora, euskal lurren bihotzera, sartzen baniz bezala. Euskal Herria zaite niri, nunagiko maizena, ordu durru patzea, euskal lurren bagea, aizpekarintzen euskaltzen, izten dute barnea, eta elgarri besarta, bitzen euskal jendea.
Makurturik anarets maitia, lurra joarte horriak, lokatxartean nastuak ditu, eraman ezpaitu aizeak. Zerua lainoz betea dago, ezin da ikusi argia, ilutasunak beti-betiko, oztuak digu bada eguzkia. Itxasotikan ez da geri ez diztiratutzen izara, Euskal Herrian begietara, gaur agertu da negarra. Baina egun bat etorriko da argitasunez betea, orduan danak jakingo dabe zer dan Euskaldun herria. Jakingo dabe ez dala izoztu odola Euskaldun zainetan, bihotza ez dala behin-behikaratu egun harri garrietan. Jakingo dabe ez dala izoztu odola Euskaldun zainetan, bihotza ez dala behin-behikaratu egun harri garrietan. Aitzondo baten itzala, zeruaren zabala, eta hara berehala, euskal kantuz nagola. Aitzondo baten itzala, zeruaren zabala, eta hara berehala, euskal kantuz nagola. Itxasaldeko maruma, ior zuri tximista, iratze gori zirimo, aitzondo bat txutxuta, zatozte euskara gaia, dugun dantza eta kanta, eta munduaren maitez, elgar mintzata maita. Euskal Herrian nahi bihotzean dugula, eta usu ezpaineta Gernikako ardona. Euskal seme bakotxak biherri dituena, lehenik Euskal Herria eta mundu zabala. Aitzondo baten itzala, zeruaren zabala, eta hala berehala, euskal kantu